Ametsak noranzko oso realisti hartu eban, realidadiek bere gain eukitzen da bezan, txar guztisekaz, inkonprensenoa, nahi beste txalo edo maitasunez jasotie, fakturak, alabierrak eta artiek, bat itxen daben bidegurutzien, galdo itxen dela artistie, horixe ikestieban, goiz baten, lorak eta zu baino ez dauziela, tuxe bikaimet, eta urrengoan, umedanak, eskeleto lehorrak direla, eta artez mozorrotute be, une batetik aurrera, itzendanak zerikusi gesaudekola, ekonomizenan urpil gupidarik bakoagaz, barrenetik ateratako benetako bizipozagaz baino. Serotoninie sorizona da. Adrenalinie sorizonan bilaketa urduri zen. Serotoniniek bakie dakar. Adrenaliniek gerrie. Beti azkarrei. Beti altuei indeltziko biherri zen hori. Deskonektaute.